Goibelagotu gotu eginda merkatuaren begirakunea. Badakit ze gertatuko den. hause izanen da nire azken kontua. Tontzei ja horrek batuko nau eta kabo. Ba, utxe zazu, dio Arzurrek. Beste dama ugari dago paraje hauetan. Elorrio, batez be. Zeuretzako moduko bat topatuko dugu saldun mentura sale aspertuak bialiko ditugu horretara, edo aguazilak, nahi baduzu. Ez, ez, nire sorion bakarra enare da, eta nire samin bakarra ere, bera. Baina, Merlin, lelotzen azizara. Etorkizuna ezagutzen baduzu, gertatuko zaizuna alde aurretik badakizu, erraza izan behar zaizu, eriotza zaiesteko eraren bat asmatzea beragatik hiltzeko ere gertu nago. Ginebrak gizon biei begiratzen die lantzean behin, adatzko kopeta lotzen ari den bitartean, solasaz lar arduratu gabe. Ezin dezaket deus ere aldatu, dio Merslinek. Jakintza ez da deus ere amodioaren aldean. Jakintza gauza bat eta amodioak beste bat dioenean, amodioak du azken itxan ia izi gizon eltzea, eten dio erregeak. Sentimentuak irabaziko dio beti guda zentuari, segitu du Merslin hastiak. Naturaren lege hori zeuengan ere frogatuko da, eta mundua ez da desoreka horreta sekula libratuko. I burutik hausitaago,